Hola, zure familia medikoa, kabe jarako medikoa, nola dut nintzen? Bai, Patricia. Zein hizkuntza erabiltzen duzu etxean, eta zein lanean? Nik etxean nire alabarekin euskeraz bakarrik egiten dut, lanean euskeraz eta erderaz, eta nire emaztearekin euskalduna ez denez, ba erderaz. Inoiz laporretarik egin dizute? Ez, emazteari bai, niri ez. Inoiz beldurrik izan duzu gau ez etxerako bidean? Nik ez. Gutxi biltzen ez gau ez, ja. Zaintza lanak egitea tokatu zaizu? Bai, ba amarekin, gaixorik egon zenean, eta bereziki horiek etxean, ez? Etxea zurea duzu edo alokairua daukazu? Nirea, gurea, hobeto esan da. Zer auto daukazu? Zer auto? Ba, Audi bat, 2011koa, diesel bat, ja garatzen ari dena zarkituta. Terrazetan erratzea debekatu beharko litzateke? Zertan? Terrazetan erratzea. Nik ez dut ikusten, nik uste dut terrazetan erratzea ondo dagoela. Gutxieneko soldataren gehigarria jarri beharko luke Jaurlaritzak? Ba, ondo pentsatu beharko nuke hori. Internetaz erosten duzu, eta noiz izan azkenen aldia izan bada? Oso gutxi, oso gutxi. Normalean erosi dudan gauza gutxi erositut eta dira tramankulo elektroniko horiek. Sakelakoak deberatu behar dira eskoletan? Nik uste dut moldatu beharra dagoela, arautu beharra dagoela. Noiz den posible erabiltzea eta noiz ez, eta horretarako zentro bakoitzak erabaki behar duela, askatasuna eman behar zaiola. Zinema ala plataformak? Oain plataformak.